Atzaldeon danoi, azaroko ohiko plenuari hasiera emongo etzagu, horra kontxe. Gai zerrendako lehenengo puntue da urriaren 30ko aktaren onarpena. Konforme zarete? Baho batez, onartuta gehatzen da. Bigarren alkatearen jakinarazpenak, zoza badukizu? Hirugarrena. Lankidetza protokoloa uraren Euskal Agentziaren eta Bergarako Udalaren artekoa, Bergarako Udalerrian jabari publiko hidraulikoak diren ibai ibilgu eta ertzetan era bateratuan jarduteko. Adosten da protokolo plan bat, jarduera plan bat adostuko dala bien artean, osea Udala eta Ura Agentziaren artean, eta horrez gain, beste konpromiso batzuk ere hartzen diet, igual aipatzekoa, Ura Agentziak hartzen duen konpromisoa da, baita, ingurumena leheneratzeko eta hobetzeko jarduketak egingo ditu, eta bestetik jabari publiko hidraulikoa eta ibaiaren edo ibaien hiritarteetan sekzio hidraulikoa mantentzeko, ertzak konserbatzeko eta leheneratzeko jarduketak egingo ditu. Bergarako Udalak berriz, jabari publiko hidraulikotik eta haren ertzetatik hondakinak kentzea. Udal azpiegituretan ahalmen hidraulikoa mantentzea. Bide publikoa konserbatzeko betebeharren ondorioz eremu mugakideetako segurtasuna arriskuan jar dezaketen ibai hartzeko landareria zaintzea eta mantentzea. Bai eta Uraren Euskal Agentziak egindako jarduketak osatzen laguntzea ere. Eta dagokion izapidea egin ondoren, agentziak egiten dituen jarduketarako behar diren lursaien kokapena kudeatzea. Orduan, proposamena da hitzarmen hori onartzea, eta alkateari ahalmena ematea hitzarmen hori sinatzeko. Onartzaren aldeko botoak, baho batez, onartuta gehatzen da. Laugarrena, 2023ko hirugarren hiruhilekoari dagokion aurrekontuaren ejekuzioa. Kontu hartzaileak aurrekontuaren ejekuzioa nola doan berri ematen dizue eta informazioa bidali zitzaizuen da besterik gabe jakitun izateko. Bosgarrena, berankortasunari eta ordaintzeko batazbesteko epeari buruzko informazioa, 2023ko hirugarren hiruhilekokoa. Hiru erakundena, Udala, Mispirualde eta Euskaltegikoa. Da baita besterik gabe jakitun esateko. Seigarrena, 2023-07 kreditu aldaketa transferentziak onartzeko proposamena. Proposatzen da 412.340 euroko partida guztira hori sumatzen duten partida batzuei baja ematea eta diru horrekin beste partida batzuk handitzea. Plenoak onartu beharrekoa da, baina ez daukagu kontu hartzaileak dionez, jarraitu behar aurrekontuak onartzen dugunan jarraitzen dugun prozedura. Besterik gabe onartu eta kontu hartzailezari jakinarazi. Onartzaren aldeko botoak, kontrakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da 10 aldeko botokin eta 7 abstentziokin. Boto azalpenik edo? Bale. 7. Berenerren bazkidetza eta aula ordezkariaren izendapena. Jadanik bazkide laguntzaile izateko egin beharreko aportazioa Udalak eginda dauka, eta orduan proposatzen da Udalaren ordezkari batzar nagusirako Markel Azkargortaziz izendatzea. Proposamen hau onartzaren aldeko botoak, kontrakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da 10 aldeko botokin eta 7 abstentziokin.
zortzigarrena, ur konsortzioan udal ordezkariaren ordezkoaren aldaketa. Ekainaren 26an erabaki izan alkatearen ordezko Ainhoa izango zala, eta proposatzen du Ainhoaren ordez Marke Laskargorta izendatzea. Proposamen honen aldeko botoak, kontrakoak, abstentzioak, baita onartuta geratzen da 10 aldeko botokin eta 7 abstentzioekin. 9. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak, San Josepe elkarteak, Duintasun elkarteak eta Nagusilanek aurkeztutako mozioa, gutxieneko pentsioa 1080 izenburua duena. Mozio honi, PS Euskadiko Ezkerrak alternatiba bat aurkeztu dio, biak irakurriko ditut, eta lehenengo bozkatuko da PS Euskadiko Ezkerrak aurkeztutakoa, eta hori onartu ezean, Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua, San Josepek eta Duintasunak eta Nagusilanek aurkeztutakoa. Bale? Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak aurkezten duen, horik eta beste adierazi ditudan guzti horiek. Idazki honekin batera doakizu Eusko Legebiltzarrerako Gizarte Politika eta Gazteria Batzordearen aurrean egin eta aurkeztu dugun txosten laburtua. Bertan, eskatzen eta justifikatzen dugu errebindikazio hori, nola gauzatu eta zenbatezten dugu kostea. Txostena eskari horrekin hasten da. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak egindako txosten honen bidez, 2023ko gutxieneko pentsioa 1080 eurotan ezartzeko gure berehalako eskaria bultzatu nahi dugu. Eskari hori, Estatuko Gobernuari zein Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako gobernuei zuzentzen diegu. Azken horiei gainera eskatzen diegu gaur egun 783 eurotan dagoen gutxieneko pentsioa finkatzen ez den bitartean, gutxieneko pentsio hori 1080 eurora arte osa dezatela 14 ordainsaritan. Txosten honekin urrats bat gehiago ematen dugu gure eskariaren azalpenetan, eta Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako beharrezko aurrekontuaren zenbatezpen ekonomikoa kalkulatuko dugu. Gainera, txosten horretan, ikus dezakezuen bezala, adierazten dugu eskaera hori premia sozial urgentea eta justiziazkoa dela. Erakunde publikoek herritarrei bizi baldintza duinak bermatzeko behar diren erabakiak hartzeko bete beharra dutelako. Baldintza horiek lanetik etorritako diru-sarreratik ez duten adineko pertsonen eta pentsiodunen kasuan gutxieneko diru-sarrera nahikoak bermatu behar dituzte. 1080 euroko gutxieneko pentsioa ezartzeak nabarmen murriztuko luke pentsioetan dagoen genero aldea. Bizi kostuaren igoeraren arabera pentsioak ez errebalorizatzearen ondorioak nabarmenak dira. Txostenaren 13. horian ikus daitekeen bezala. Egiaztatzen dugu azken urteetan 2011tik 2023ra LGSA 641,40 eurotik 1080 eurora igo dela, baina gutxieneko pentsioa 6.001,40 eurotik 783 eurora baino ez dela igo. Pentsioak soldata geroratuak dira, zalantzari gabe, eta haien zenbatekoa zuzenean lotuta dago jasotzen diren soldatekin. Beraz, gutxieneko pentsioak ere soldata minimoa izan behar du referentzia gisa.
Onartezina da, 2011an gutxieneko pensioan LGS-aren 83,7 izatea eta 2023an 72,5 izatea. Gaur egungo bizi kostuaren hazkunde esponentzialaren testuinguruan, gero eta pentsiodun gehiagok eten egiten dituzte etxebizitza osasungarria eta beren beharretara egokitutakoa, elikadura osasuntsua, osasuna eta erreta eraginkorra bermatzea, mendekotasuna hartatzeko dituzten beharrak arintzeko eta abar. Gaur egun, Euskal Autonomia Erkidegoan, 167.718 pentsiodunek 1.080 eurotik berako diru-sarrerak dituzte pentsioengatik, eta horietako gehienak emakumeak dira. Gutxieneko pentsioak aldagai guztietan emakume izena du. Izan ere, genero arrakala horren aurrekari dira soldaten desberdintasuna eta emakumeak alde bakarretik esleitzea ordaindu gabeko edo gaizki ordaindutako lanari ugalketaren eta zaintzaren esparruan. 1080ko aldarrikapen horrek duela 5 urte baino gehiagotik gure mobilizazioetan parte hartu duten milaka pertsonek ematen dioten zilegitasuna du. Ondorioztatzen dugu ez dagoela arrazoi ekonomiko edo politikorik ez egiteko, eta ezin dugu egun bat gehiago itxaron. Horregatik, Bergarako udalaren osoko bilkurari honako erabaki hau eskatzen diogu. Bat, Euskal Autonomia Erkidegoko Jaurlaritzari eta Legebiltzarrari demandatu 1.080 eurora arte osatu dezaten pentsiodunen gutxieneko pentsioa 14 ordainsaritan. 2023ko urtarrilera arteko atzera eraginezko ondorioekin. 2. Euskal Autonomia Erkidegoko Jaurlaritzari eta Legebiltzarrari jakinaraztea udal honen osoko bilkuran hartutako erabakia azaroak 27ko egun honetan. Esan dian bezala, PSE Euskadiko Ezkerrak mozio alternatibo bat aurkezten do, eta bere edukia honakoa da. Pentsioen sistema publikoa ongizate estatuaren oinarrizko pieza bada, gizarte kohesioa bermatuko duen ekintza solidarioa eta birbanitzailearen irudia. Horregatik, 2012an PPren gobernuak sustatutako politikak iraultzen saiatu gara, pentsioen sistema publikoari mehatxu larria egin baizioten 3 zentzutan. Bat, finantza kohesiorako mehatxua, diru-sarreren eta gastuen arteko desoreka, kotizatzaileen murrizketa, soldaten debolazioa edo eta beste akzio mota batzuen ondorioz, hala nola enpresarien kotizazioak murriztea edo tarifa finkoa ezartzea eta abar. 2. Babes gutxiegitasuna artikulazio juridikoan, iraunkortasun indizia sartzea. 3. Elkarrizketa sozialarekiko mespretxua. 2013 legeak sartutako egitura aldaketen aldebakartasuna. Aldi horretan, gure lehentasuna sistemak sendotasun handiago hartzezan lan egitea izan da. Kolektibo aurlenak gehiago eta hobeto babes zitzan. Ekonomia eta finantza arloan jasangarriagoa eta etorkizuneko berararekiko solidarioa izan zedin. Eta hori guztia elkarrizketa politikotik, Toledoko ituna eta elkarrizketa sozialetik, sindikatuak, enpresariek eta abar, abiatuta. Eta Europarekin adostuta egitea. Azken batean, sistema honek ziurgabetasunik sortuko ez duen sistema baten alde lan egin du, eta gehiengo sozialarentzat eskriba ministroak legebiltzarreak esan zuen bezala, erreformaren 2. zatiak gauzatu zuen errege dekretua onartu zenean. Eta Toledoko itunetik sortu ziren konpromiso hauek berreskuratze eta erresilientzia planean 30. osagaia islatu eta ondoren dagozkien errege dekretuen bidez garatu dira, ganberaren gehiengoak berretsita.
Moskatu ingo dugu, oso zerra dira zine dezua. Barkatu. Barkatu bai. Hau guztiagatik, Bergarak udalak honako hau eskatzen dio Espainiako gobernuari. Bat, pensioak KPI-aren Pensioak KPI-arekin eguneratzen jarrai dezan, pensiodunek erosteko ahalmena galez dezaten. Era berean, gutxieneko eta kotizazio gabeko pensioak igoera orokorraren gainetik igo dezan, Europako batez bestekoa iritsi arte. Bi, genero arrakala ezabatzeko lanean jarrai dezan, kotizazioetako gabeziak eta hutsuneak gaindituz, eta pensioaren azken kalkuluan egoera horiek zuzentzeko mekanismoak sartuz. Hiru, pensioen sistema publikoaren iraunkortasuna bermatu dezan, urteko gizarte segurantzaren kutsarako baliabideak bideratuz. Lau, erabakiak Toledoko itunean hartzen jarrai dezan, itun hori baita jarrera politiko, ekonomiko eta sozial desberdinen arteko topagune naturala. Bost, eragile guztien arteko elkarrizketa indar dezan, aurreko helburuak lortzeko beharrezko adostasunak bilatuz. 6. Europar Batasunaren barruan ere akordioak bilatzea. 7. Espainiako gizarte osoarekin solidario izan da egin dezala, Espainiako gizarteak euskal pentsioen sostenguarekin egiten duen bezala. Izan ere, ez dago langile guztien elkartasuna hobekien adierazten duen ezer gizarte segurantzaren kutsak baino. 8. Gure gizarte babeseko sistema publikoa indartzera, gure bizipremia kaseta izan ditzagun, edozein adina dela ere. Bueno, noin bai. Zesaterazen dira dizu, eskatu ingo dugu. Aurretik bosena maiei komentatzuten moduan, lau eragilien ordezkari batek hitza hartzeko eskatu dau, eren proposamena azaltzeko asmoz edo. Han aurrera, zakit. Kaixo denori, eskerrik asko aukera ematen diguzulako, esan, ez dakit, jarraitzeko moduan? Itxo momentu bat. Bai? Orain hobeto agian. Esan, legitimitate guztiz gatoze da, zeren eta 5 urte daramazkigu aldarrikapena eskatzen gure astelehenerako plazetan eta beste hainbat ekintzetan, ez da? Eskari hau ez da gure kapritxo bat, ez. Eskari hau Europako gutun sozialetik datorren zifra bada, hori jarri ziguten, eta horre iritsi diogu, eta horren defentsan gabiltza. Hau, ez genduk ibili behar du hau eskatzen. Hau, Europatik dator gobiernuak bete behar duten aldarrikapen bada. Gobiernu espainolak bete beharko lukena. Pentsio minimo hau, duinezko pentsio hau, 1.080 euroko hau, baina nola ez du Madrideko gobernua betetzen? Orduan, Euskadiko eskatzen jo. Euskadiko eskatzen jo osatzeko. Minimo tatik, 700 tatikan, 1.080 osatzeko. Gure eskaria hori egiten diogu. Legebiltzarrari, Jaurlaritzari.
Joan astean irakurtzen eban, osasun sailburuak, ogasun sailburuak esatezu aurrekontuetako 15.000 milioi euro dauzkala. Guk kontukatea eta dauzka hau ze suposatuko duken gure osatzeko kopuru hori ez da. Eta kopuru hori da 102. Euskeri bada, eskoka bat besteik ez da. Emeste milioien artean 102 hori aplikatzea. Eta justizizko elorpen bat ez da egitea. Ikusten duguna da, Euskal Herrian, isa 200.000, eunda, 70.000 gora pensiodunak daude 800 eurotik bera. Orduan, ikusten dezue, zelako egoeretan, zema jende, ze egoera, eta ze balditzetan bizidan, ez da? Esaten dana, el umbral de la pobreza hortatik behera, ez da? Eta gainera, hemen ere aipatu da, eta generoan arrakala, ez da? Hori igoko balitzake, horre ere lagunduko luke, pixka bat hori berdintzea, ez guztiz. Berdintzea, denotak egun bezala, bati bat emakumeak geralako gainera. Orduan, ikusten dugu kalean, ikusten dugu honen 6 urtien eusteko babes soziala ondila daukagula. Sinadura pila bat batu dugu, batzen jarraituko dugu, inork ez dugu esaten ezetzen. Dena iruditzen justua eta justutzeak eta justiziazkoa. Eta orduan horrela jarraituko dugu. Eta zui ere, eskatzen dizugu, San Josepen izenean, nagusi lagunen izenean, eta movimentu pensionisten mugimenduan aldetik mesedez, botatzen aldeko botua emateko. Esker mila. Bozketara pasako inak, Kontxi. Lehen esan dian bezala, lehenengo bozkatuko genduke PS Euskadiko Ezkerrak aurkeztutako mozio alternatiboaren onarpena. Mozio alternatibo hori onartzearen aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, ez da onartzen mozio alternatiboa, aldeko botoak izan daleako bat, 10 aurka eta 6 abstentzio. Noain bozkatuko genduke Euskal Herriko pensiodunen mugimenduak aurkeztutakoa. Pensiodunen mugimenduan San Josepe, Duintasuna eta Nagusilanek. Onartzaren aldeko botoak, kontrakoak, onartzen da 10 aldeko botokin eta 7 aurkakokin. Boto azalpenik edo? Horramente. Ontsa ez, bai. Bai, gure bozka azaltzia nahiko neban. Gure herriko elkarteek mozio bat aurkeztu debelako eta gero alternatiba bat egondalako bai. Eta alternatiba horren edukian sartu barik, guk nahi izan dugu herriko elkarteek aurkeztutako mozio horri esplizituki gure babesa adieraztea eta esplizituki bozkatzea. Horregatik jokatu dugu hola. Uste dugulako merezi dozuela eta horrela itxean egin nualako. Onda ipatu dozuen bezala, gaur hemen zareten ordezkaria, San Josepe, Nagusilan eta zinaztu dut, barkatu, Duintasunekoa barkatu. Urtiak zoiazte borroka honetan, gizarte justuago baten alde borrokatzen, eta bestea beste astelenero ikuste zaituztegu hor, pensioen alde borrokatzen. Batzutan gutxia, bestatutan gehiago usate, baina astelenero jarraikortasun batekin hor zarete. Pentsioak zuen borroka izan barik, gudanon borroka ere bada, eta horregatik hitzagoen bitxartez berrestean nahi neban gure babesa.
Aurra, Mikel. Bai, guk eginuan gure boto azalpena emutea zuen mozioaren aurrean. Ondo dakizuen bezala, eskaera Eusko Jaurlaritzari eta Legebiltzarrari egiten diozue, pentsioa komplementatzeko, eta dakizuen bezala berriro dinot, eskuduntza hori ez da ez Jaurlaritzarena eta ez Legebiltzarrena, udalarena ez dan bezala. Orduan, horren ardura, estatua dauka, eta hori garbi daukagu. Berriro dinot, estatuaren eskumena da, esklusiboki, eta gogoratu nahi dugu, zuei, aurkezleei, azkenian Gernikako estatutua oraindik bete gabe dagoela, eta hor dago aurreikusitza erkidegoan esku ustea gizarte segurantzaren erregimen ekonomikoa. Hori ez da gauzatu. Orain aukeratu berri dan presidente Pedro Sánchez ahalbideratzeko ere, guk EAJ bezala adostu genuen zoekin, eskuduntza hori Eusko Jaurlaritzari ekartzea. Eta hori da, behin eta berriz eskatzen ari garena, eta ikusiko dugu oinguan behingoz betetzen dan. Gero, bitartean zer egiten ari dira Jaurlaritza eta gainontzeko erakundeak hemen. Osatzeko pentsio baju horiek. Dakizuen bezala, 2022ko abenduan onartu zen RGI lege berria, Legebiltzarrean, eta bertan baiezko botoa EAJ, PSE, Podemos eta Bilduren abstentzioarekin. Eta RGI horretan aurreikusten dira pentsio bajuak osatzeko hainbat aukera. Noski, ez guztiari, zuek eskatzen dozue guztiei. Baina, guk uste dugu ere guztioi ez dala justua, zeren badaude pertsonak pentsio bajua izan likeenak, baina beste ondasun batzuk dituztenak. Orduan, hor, RGIa hor dago osatzeko pentsio baju horiek. Eta gero bitxartean gure konpromisoa. Guk alderdi bezala, orokorrean, bitartean, eskuduntza hori gure eskuetan izan arte, izango zen, pentsioen erosketa ahalmena bermatzea, bat, bigarrena, gizarte berri horripekatuko dut, gizarte segurantzako erregimen ekonomikoaren kudeaketaren eskumena lortzea, gu horrekin borrokatuko dugu behin eta berriro, hori lortu arte. Lanbideen arteko gutxieneko soldata horra aipatu dozue zuek eta gutxieneko pentsioaren artean dagoen arrakala, dagoen diferentzia hori murriztea, pentsio basuenak osatzen jarraitzea, lehen esan duten bezala RGI orain artekoak inbebai, baina oin berriarekin hor agertzen dira badare beste aukera batzuk, eta baita ere, aipatu duzu nolabait emakumeak direla fiskaltetuenak, hor ere guk esaten duguna da, alargunen oinarri erregulatzailea igotzen jarraitzea. Hori izan gure boto azalpena zuen ezezkoari. Nik eta eztabaidan sartzeko asmori barik, apunte txiki bat bakarrik eta eskumenei egin dutzazu aipamena, gaur bertan hitzarmen baten bidez, gure eskumen propioa estanban ardura batzuk hartu ditugu, askotan erakundeen artean edo gabeziak edo zailtasunak ikusten dilako eskumen horrek betetzeko edo eskumenak propio erakunde batek ez duenean. Aitzatu oso moduan, autonomiako estatutuak ustez eskumena gizarte segurantzakoa Jaurlaritzari transferitzia aurreikusten zeban eta gauzatu bari dago. Ia bengoagatik hori eta beste hainbat eskumen eta haratau juten gan eta autodeterminaziorako pausak emon gehinkien, baina bitxartian eskumen
propioak izan ez dabe, erakundi dagokigu aldun horrizan itxia eta jakinekoa da udalean hainbat eta hainbat gaitzan alaxe itzen dela. Hori, bai gainean lagatzea bakarrik. Horrekin ados, baina eskumenen kontua horregatik aipatu dugu, ez da ez Jaurlaritzarena, ez Legebiltzarrarena gaur egun, ojala, izango balitz, bestera batea jokatuko genuke eta hobeto joango zan, pentsioena, hori garbi daukagu, ez da ere udalarena. Instituzioa gara danok. Horregatik dinot, udalak ere ezin du eskumen hori, o nahi badu, aldu. Vale, horrengo puntura kontxi. Hamargarren puntue, EAJak aurkeztutako mozioa. Euskal zaintza eredu sendo eraldatzaile feminista eta komunitario baten aldeko mozioa izenburua duena. Gai-zerrendarekin bialdu zitzaizuen mozio proposamenean EAJ eta PS Euskadiko Ezkerrak aldaketa batzuk onartu adostu dituzte, eta irakurriko dudana da adostutakoa. Historian lehen aldiz joan den urriaren 29an zaintzaren eta laguntzaren nazioarteko eguna ospatu zen, eta testuinguru horretan ekimen asko antolatu dira Euskadin zaintza eredu berri bat aldarrikatzeko. Osasun sistemaren eta euskal gizarte zerbitzuen kalitatea eta sendotasuna funtsezkoak izan dira COVID-19 pandemiaren aurkako borrokan. Eta orain, itun sozial eta politiko berri bat adosteko garaia da. Gure zaintza eredua lidergo eta erantzunkizun politikoan oinarrituta eraldatzen jarraitzeko, sektorearekin, eragile nagusiekin eta inplikatutako gizarte erakundekin lankidetzan. Era berean, gizarte gisa, generoan oinarritutako rolak eta estereotipoak hautsiko dituen eredu aldaketaren alde egin behar dugu. Gaur egun Gipuzkoan 4 pertsonati batek 22,9%ak 65 urte edo gehiago ditu. Gipuzkoako biztanlearen zahartzea da gaur egungo erronka nagusietako bat, eta hortik eratortzen da sartze aktibo eta osasungarria sustatzeko beharra. Baita, estrategiak garatzekoa ere, adineko pertsonek pairatzen dituzten mendekotasun eta bazterkeria egoeren gorakadaren aurrean. Testuinguru horretan, Bergararrok eragile konprometituak izan behar dugu printzipio komunitarioetan oinarritutako balio gizarte baterantz joateko, eta modu aktiboan parte hartu behar dugu zaintza eredu erreferentzial bat eraldatzen eta martxan jartzen. Zaintza eskubide unibertsala eta persona gizarte ongizateko eredu berriaren adraz nagusia izango dena. Horregatik, guztiagatik, Bergarak udala konpromiso hartu du Euskadiko zainketen aldeko itun sozial berrian parte hartzeko. Eta zainketa sistema sendo eraldatzaile komunitario eta feminista defendatzeko. Horretarako ardatz estrategiko hauek garatzeko konpromiso hartzen du. Bat, persona zainketa eredu berriaren ardatza. Arreta personalizatua, unibertsala eta kalitatezkoa izateko eskubide subjektiboa bermatzea. Bi, zainketen profesionalizazioa. Zaintza modu formal eta informaletan diharduten langileen lanbaldintzak sendotzea eta hobetzea, elkarrizketa sozialaren bidez eta laguntza sistema indartuz. 3. Etxeko zaintza lehenesten duen sistema, adineko 10 personetatik 8 etxean bizitzen jarraitu nahi dute. Horregatik, genero ikuspegia kontuan izan da, etxeko zainketak hobetzea eta berrikuntzak txertatzea beharrezkoa da. Zaintza profesionalizatuz, familia zaintzaileari lagunduz eta komunitatearen parte hartzea indartuz. 4. Bidezko eta berdintasunezko sistema.
Zaintzaren ardura emakumeek izan dute historikoki, eta hortaz beharrezkoa jotzen dugu feminismo konprometitu eta berdinzalean oinarriturik gizarte eredu aldatzeko lan egitea. Zainketa emakumeen nahi gizonezkoen gauza dela eta bien erantzukizuna dela barnearaziz, elkarguneak bilatzeko ikuspegiaz. 5. Koordinazio soziosanitarioa areagotzea. Gizarte eta osasun sistemen arteko lankidetza handiagoa eta hobea izan behar da. Erabiltzaileek arreta integrala jaso dezaten Euskal Administrazioaren aldetik. Mendekotasuna, dibertsitate funtzionala, gaixotasun mentalen bat edota gizarte bazterkeriako egoeraren bat izan. 6. Komunitatea indartzea. Giza garapen iraunkorrerako gune gisa komunitate loturak indartzea. Gizarte kohesioa eta zaintzarekin konprometitutako erakunde, elkarte eta personen parte hartzea areagotuz. 7. Zainketen iraunkortasuna eta kalitatea bermatzea. Eraginkorragoak izan da kudeaketa hobetzea. Horretarako baliabide ekonomiko berriak aztertuz eta egungo zainketa ereduaren bideragarritasuna eta etorkizuneko ongizatea bermatuko duten neurri fiskal berriak hartuz, belaunaldien arteko konpromiso berrituarekin. 8. Zainketen elkarlaneko gobernantza. Zaintza publiko eta komunitarioko eredu bidezkoago, berdintasunezkoago eta erantzunkideago baten alde egiteak berekin dakar elkarlaneko gobernantzako mekanismo berriak antolatzea, publiko-pribatua, publiko-publikoa, publiko-komunitarioa. Horri, mozio alternatibo bat aurkeztu dio EH Bilduk. Ez dakit zein dio den testuari. Utzi ezue. Euskal zaintza eredu publiko eraldatzaile feminista, komunitario eta sendo baten aldeko mozioa. Euskal Autonomia Erkidegoan gizarte zerbitzuei buruzko 12/2008 legeak gizarte zerbitzuetarako eskubide subjektibotzat aldarrikatu zuen herritartasunari dagokion eskubidea den aldetik. Baina errealitateak agerian utzi du helburu hori ez betetzeaz gain, lurraldeen arteko eta lurraldeen barruko desorekak eta desberdintasunak eta ondorioz personen artekoak murriztu beharrean areagotu egin direla azken urteotan. Prestazio eta zerbitzu publikoen estaldura gutxitu da eta hauek eskuratzeko eragozten duten oztopoak ez dira egotzi. Ohiko zaintza sistemak gainbehera izan dute eta erakundek ez dute beharrezkoa den erantzunik euskal gizartean sortzen ari den zaintza beharrei, ohiko zaintza sistema gainbehera izan dute eta erakundek ez dute beharrezkoa den erantzunik euskal gizartean sortzen ari diren zaintza beharrei. Ondorioz, egungo zaintzak desegokiak, eskasak, prekarioak eta desberdintasun sozialen sortzaile dira eta ez dira libreki aukeratuak. Egun, zaintzak gurean era eskas, sexista eta merkantilista batean ebazten dira. Zaintzen antolaketa gaur egun ezagutzen dugun moduan ez da jasangarria. Biztanleriaren zahartzearen ondoriozko desoreka demografikoak zaintza lanak areagotu ditu eta are gehiago areagotuko ditu etorkizunean.
Zaintzaren krisi sakon batean murgildurik gauden honetan, zaintza beharrezkoa den ondasun unibertsal bezala onartu, zaintza lanak familia eremutik atera, eta emakumeon bizkarretik kendu, eta zaintzen duten erakundeak sortzea da herri bezala dugun premia handienetako bat. Horrela, ezinbesteko gertatzen da zaintzen demokratizaziorako bidean jauzi bat eman eta gizarte zerbitzuen legeak aurreikusitako zaintza duin eta unibertsalak bermatuko dituen sistema publikoaren erakundetze berri bat. Gizarte zerbitzuei dagokionean, herritarrentzako publiko bakar bat izan behar dena eta horrekin zaintzak baloratu, aitortu eta konpensatzeko prozesua abian jartzea. Zaintza sistema publiko komunitarioa eraikitzeko betik gora egiten den prozesu baten beharra daukagu. Eta horretarako eztabaidaguneak, ezberdinen arteko harreman espazioak eta konsensuak topatzeko borondateak ezinbestekoa dira. Esaten denaz gain, egiten den moduak izugarrizko garrantzia du honelako herri erronka baten aurrean. Konziliazio erantzukidea da, batetik pertsonen betebehar eta beharrizan personal, familiar eta profesionalei erantzuteko orduan bidezko oreka lortzeko xedea duten neurrien multzoa. Eta bestetik, zaintzak berrantolatuz inplikatutako eragile guztiek, gizonek, erakunde publikoek eta enpresek, beren erantzukizunaz, beren gain har ditzaten bultzatuko diren neurri multzoa. Konziliazio erantzunkidearen bidez, lan horren ardura etzaile egokituko nagusiki emakumei, eta lanaren gaur egungo banaketa desorekatua zuzenduko da. Zeina emakumeek bizitzako hainbat esparrutan jasatzen duten desberdinkeria eta diskriminazio egoera estrukturalen oinarrian baitago. Alde horretatik, Euskal Administrazio Publikoek bizitza personala, familia eta lana uztartzea erraztu behar dute. Horretarako alderdi hauek sustatuko dituzte. Ordaindu gabeko etxeko lan eta zaintza lanetan gizonak erantzukide izatea. Enplegu egiturak bizitza personalaren eta familiaren betebehar eta beharrizanetan egokitzea. Zaintzen hornidura unibertsala eta publikoa izatea. Prestazio ekonomikoak eta neurri fiskalak prestatzea. Eta delako helbururako egoki iritzitako beste edozein neurri. Balorean jartzen dugu gaiaren inguruan lanean aritu den eta badabilen mugimendu feminista, sindikatuak, eragile sozial ezberdinak eta hirugarren sektorea. Guztien hausnarketa, ekimena eta proposamenak ezinbestekoak dira prozesu honetan. Besteak beste, balorean jarri nahi dugu elkarlanerako helburuz sortu den dinamika mobilizatzailea, zeinak greba feminista orokor baten bidez zaintzen krisia mahaigaineratu eta aldaketarako erronkak norabideratu nahi dituen. Euskal Autonomia Erkidegoko berdintasun legearen erreformak dakarren bezala, pertsona guztiek zaintza jasotzeko duten eskubidea bultzatuko da. Zaindutako pertsonen autonomia sustatzen dela bermatuta eta emakumeek ikusten dituzten familia oinarriko zaintza ereduak ez erreproduzitzea lehenesten duten neurriak abian jarrita. Honetarako besteak beste, Euskal Botere Publikoek zaintzen hornidura unibertsala eta publikoa sustatu behar dute. Gizarte zerbitzuen Euskal Sistemaren eta zerbitzu eskuragarri, malgu, kalitateko eta eskura erratzen bidez. Autonomia funtzional nahikoa ez izategatik eguneroko jardunerako beren kabuz baliatu ezin diren pertsonen zaintza behar izanei erantzuteko. Hori guztia zaintza profesionalen sektorean lanbaldintza duinak bermatuz egingo da. Ongizate estatuaren egiazko zutabe izango litzateken
zaintza duin eta unibertsitarako eskubidea bermatzeko erakundetze berri baten sortzeko prozesua abiatzea ezinbestekoa jotzen da eta horretan besteak beste. Euskal Gizarte Zerbitzuen Sisteman aurreikusitako zaintzara zuzendutako prestazio eta zerbitzuen berdefinizioa burutu beharko da. Bai eta horiek garatzeko eta horien sarea edatzeko inbertsioak argi definitu beharko dira. Zaintzak ezin du negozio izan eta gizarte zerbitzuen desmerkantilizazioa eta zaintza sektoreko lanbaldintzak duintzeko prozesua abiatzea ezinbesteko jotzen da. Gizarte zerbitzuen doakotasuna bermatzeko prozesu graduala abiaraztea. Zerbitzuen finantziazioaren inguruko eztabaida ireki beharko da. Eta aipatutako lan ildoei erantzuteko administrazio maila bakoitzak bere aurrekontuetan partida konkretuak eta denbora jarraituak ezarri beharko ditu prozesu hauei ekin eta jarraipena emateko. Bueno, lehenengo bozkatuko gendukena da, noitxe irakurri dudan, mozio alternatiboa honen onarpena. Mozio alternatiboa onartzaren aldeko botoak, aurkakoak, onartuta gehatzen da mozio alternatiboa 10 aldeko botokin eta 7 aurkakokin. Boto azalpenik? Horreune. Oin bai ezta. Vale. Atzalde hon. Bueno, ditugun eta etorkizunerako aurreikusten diran pertsonon arreta eta zaintza beharren arabera, gaur egungo zaintza eredu sendua, berri baterantz transizionatzeko garaia dala pentsatzen jaku. Zainketa lanen paradigma berri baterantz joan beharra daukau, arreta eta zainketa ereduaren eraldaketa eta gizarte zerbitzuen kalitatea bermatzeko. Bergaratik zainketen lurralde horretaranzko transizioa bultzatzeko pertsonetan oinarritutako arreta eredu batean jarraitu behar dugula lanian sakontzen pentsatzen dugu. Pertsona erdigunian jarriz, pertsonak ardatz dituan arreta eta zaintza eredu baterantz. Komunitateko elkar zaintza edo zaintza partekatu baterantz, sare komunitarioak indartuz eta pertsonak ekintza guztien erdigunian jarriz. Pertsonen bizikalitatea, hobetzen lagunduko daben zainketen lurralde ero herrisak kontinuum bat behar dau arretan eta horretarako erakunde guztien koordinazioa eta elkarlana beharrezkoak dira maila guztietan. Zaintza eredua lidergo eta erantzunkizun publikotik oinarrituta eraldatzen jarraitzeko, sektoriarekin berakin, eragile nagusiekin eta inplikatutako gizarte erakundiekin lankidentzan. Esan duen bezala, pertsonak modu aktiboan presente dauden zainketa ereduetatik lan egin alizateko eta beraz pertsonalizaziotik ardatz nuklear gisa lan egiteko aukera ematen. Eta hau guztia gaitxik Euskal Zaintzaren eredu sendo baten aldeko apostu egiten da Eusko Alderdi Jeltzaleak, eredu eraldatzaile, feminista eta komunitarioan. Elkarlanian oinarrituta gizarte eta erakundeen artean komunitatean. Zaldeon, manipe gure irakurketari emongo dotzat, bale? Zaintza sistemaren krisi batian gare, biharrak areagotuz doiaz bai, eta premia honei erantzun ezinean gabiz. Barkatu. Baina biharrak areagotzen doiazen honetan, ezin dugu esan barik laga gaur egungo sistema gainberan dagola. Gaur eguneko zaintza deskribatzeko orduan hainbat ezaugarri azpimarratu geinke. Familixen bizkar jausten da ardura zati handi batean, honek ardura emakumean bizkar gain jausten dela esan nahi dau. Zaintza lanak
ez baidie modu parekide batian eitzen. Puntu hau aurreko mozioan, pensiodunen mozioan eskatuan moduan arekin belotu geinke. Hamarkadetan ziar, emakumeek egin izan daben ordaindu bariko lan horren ondorixo badalako gaur eguneko emakume nagusi askoren egoeria. Gizartia sostengatu daben arren, askok bizitza duin bat eramateko keineko diru sarrerarik ez daukelako. Eta hau da zaintza sistema honek dakarren ondorixotako bat. Zaintza sistema publikoak ez dotza ematen bihardan erantzunik gizarteari eta ondorixoz sistema merkantilista, prekario, eta desberdintasunen sortzailea da. Zaintza komunitarixoa darabilgu denok aspaldixan ahotan, baina ez daigun ahaztu ardura nagusia administrazioarena dela. Guria eta udalaz gaindiko administrazioena. Komunitarioki erantzun geinke zaintzari arlo batzuetan, garai baten emakume artean hola eitzen zan moduan, zaintzak elkarren artean partekatuz, elkarren zaintza praktikatuz. Komunitatetik gizon eta emakumeen arteko banaketa justu batetik erantzun leike. Baina ez daigun zaintza komunitarixoa aipatzen dugunean gure arduria alde batera laga. Guri dagokigu guria dan arduria heltzia. Zaintza komunitarixoa behetik gora eraikitzen dan zerbait da, eta bakoitzak bere ardurak hartuaz. Hau aipatuta ondorengoa esan nahiko geunke. Gaur egungo zaintzari administraziotik erantzun asistentziala emotetik baino askoz haratago joan beharra daukagu. Ta udaletik horretan saiatzen aiga. Lehenengo zaintza plana onartu dugu aurten eta pausuak bide horretan ematen ditu planak. Zaintza duinak, balioan jartzen dienak, partekatuak, Bergarak azken 4 urtietan egin dau esfortzu bat. Aipatu duten zaintza plana onartu dugu eta beste ekintza batzupen martxan jartzen aiga. Aholkularitza zerbitzu bat kontratazioetan eskubideak aintzat hartuak izan deiztien. Zaintza lanen rekonozimentua eitzeko be ekimen batzuk desberdinak egin ditugu urte honetan ziar. Zaintzaile migratuen saretzea eta alduntzia bultzatzen lanean aiga. Adinekoen bakardadian inguruan Maria Lagundiarekin lanketa bat egin dugu eta horren ondorioz hitzarmen bat sinatu. Adinekoen kontseilua be sortu berri da ontsa azaruan lehenengo bilgunea indaben moduan. Bertatik hainbat lan interesgarri eitzeko asmoakin. Arin eguneko zentrua be martxan jarri genduan. Guzti honek esfortzu pertsonal eta ekonomiko bat dakar udalarentzat. Gizarte zerbitzu eta berdintasunean, azken 4 urtetan 1.000.000 batian igo dugu diru partida. 1.900.000 zan 2019an, 2.800.000 da gaur egunean. Etxez-etxeko zerbitzuetan bekasik bikoiztu egin dugu aportazioa. 1.100.000 gora dago jaso eta gaur egunean. Zaintzaren kasuetan, beste kasu batzutan bezala udalok karga handi bat, urtez urte handixagoa dan karga bat hartzen dugu geure gain. Eta jasangarrisa izan behar bada, baliabideak behar die. Gure txikitasunetik eingeinke gauzak, interesgarrisak eta eraginkorrak izan leizkenak gainera. Baina sistema ez dugu bergaratik, gure txikitasunetik eraldatuko. Honekin ez geunke udal gobernuaren jarduna zuritsu nahi, zulertu geizki. Ez da gutxi horipe. Oso kontzientega, zaintzaren bueltan asko dagola itzeko bergaran, eta baitza Euskal Herrixan be. Pausuak emoten hasi bestik ez dugu egin, baina ikuspegisa ezin dugu ahaztu. Zaintza sistema merkantilista da, beraz kapitalista, patriarkala eta zapailtzailea, eta hau da, barkatu. Zaintza sistema merkantilista, beraz kapitalista, patriarkala eta zapailtzaile hau ezin da erreproduzidu irauli biharra daukagu. Torretarako danon konpromisua biharrezkoa da. Zaintza universala, justua, kalitatezkoa eta duina izan behar bada, publikoa izan behar da. Kaizerrendaz kanpo eta eskara eta galderen puntura pasa baino lehen beste bi gai aztertzea proposatzen zaizue. Bata, UEMAK proposatzen don adierazpen instituzionala abenduaren 3 Euskararen nazioarteko eguna dala eta. Eta bestea, EAJ eta PS Euskadiko Eskarrak
aurkezten duten beste adierazpen bat, Euskal Hiztunon ahotsa Euskararen zabalbide, Euskal Hiztuna Euskararen zabalkunde digitalaren eragile nagusia. Izenburua duen adierazpena. Bi gai horiek pleno honetan aztertzaren aldeko botoak, aho batez onartzen denez, irakurrikoet UEMaren adierazpen proposamena. Euskara eta bidea. Euskalduna gara, euskaraz gara, eta hori da gure herrien nortasunaren ezaugarri esanguranetsuenetakoa. Udalerri euskalduna gara. Mendetan zehar gure hizkuntza zamatu duten debeku, eraso, jazarpen eta erabakien gainetik aurten bertan ezagutu ditugun datuek argi diote. Oraindik ere gure herritarren gehiengoa euskalduna da. Beste inon baino sendoago dago gurean euskara eta udalerri euskaldunak gero eta gehiago dira. Gurean ere asko aldatzen ari da errealitatea ordea eta egiteko konplexuak dauzkagu aurretik. Hala ere, askoren artean urte askoan egindako lanaren usta ageriko da. Ezagutzak gora egin du, gero eta euskaldun gehiago gara eta horrek ekarri du udalerri euskaldunen lurgunea handitzea besteak beste. Euskararen nazioarteko eguna urtero zer garen gogoratzeko eguna izan ohi da. Herri honek munduari ematen dion kolorea euskara dela esateko eguna. Harrokeriarik gabeko harrotasun eguna. Ospakizuna. Aurten ordea lanbrotuta ditugu bazterrak. Hilabetez hilabete ainubera kondenatu nahi izan gaituzte. Behin eta berriro, euskararen aurkako erasoek ez dute etenik izan. Eta epaitegietatik heldu den oldarraldiak marra gorria gainditu ditu. Euskararen beraren ofizialtasuna ere zalantzan jartzeraino. Euskal jendarteak eta euskal erakundeek urte askoan kontsentsu zabalarekin egindako bidea mugatu nahi izan dute. Udalerri euskaldunek bertako hizkuntza biziberritzeko eta euskara dagokion lekura itzularazteko egiten ditugun urratsak debekatu nahi dizkigute. Gazteleraren makulupean ibiltzera eta bigarren mailakoak izatera behartu nahi gaituzte. Baina euskara da gure herriko hizkuntza propioa eta hori sustatzen jarraitzeko beharra daukagu udalerri euskaldunek. Izan ere, erakundei eredu izatea dagokigu, herritarren eredu. Alegin eta konpromiso handiari esker, larrekoa nahi zuten hizkuntza noranahikoa izatea lortu du herri honek, eta ezin dugu zabaldutako bidean atzera egin. Berdatzen hasitako basoa berriro lehortzea onartu. Horregatik, udalerri euskalduna garen heinean, adierazpen honekin bi konpromiso ezagutarazi nahi ditugu. Batetik, euskararen biziberritzean eta herritarren hizkuntza eskubideen defentsan eredu eta bide urratzaile izateko konpromisoa. Bestetik, euskarak ezinbestekoa duen lege babesa lortzeko lanean gainerako erakundeen eta eragileen bidelagun izateko konpromisoa. Gaur egungo atakari aurre egiteko benetako lege orubea behar baitu euskarak, erdaren erauntziari aurre egiteko egiturazko neurri sendoak behar dituen bezala. Dagokigun arduratik horiek lortzeko lanerako eta elkarlanerako ordua dugu orain erakundeok, inoiz baino gehiago. Euskararen lurgunea handitu dela esateaz gain, euskararen lurgunea sendotu ere egin dela ikus dezagun hurrengo urtean. Izan gaitezen eredu, lehenetsi etorkizuna, erakutsi eguzkia ainubean denari, eman diezaiogun euskara eta bidea herritarrei. Adierazpen hau, adierazpen hau onartzen aldeko botoak, kontrakoak,
Onartuta geratzen da 16 aldeko botokin eta 1 aurkakokin. Bigarren, gezerrendaz kanpoko bigarren gaia, esan dian bezala EAJ eta PSOEk aurkezten duena da, eta izenburua du Euskal Hiztunon ahotsa, Euskararen zabalbide, Euskal Hiztuna, Euskararen zabalkunde digitalaren eragile nagusia. Gure alde, Euskararen alde alegia, inork egin dezakenaz galdetu ohi dugu sarri Euskal Hiztunok, bereziki Euskararen nazioarteko egunaren inguruko gogoetan. Ezin uka jakina egin beharreko galdera eta gogoeta dela, baina ez litzateke inora ere zilegi, are gutxiago baliagarria ikuspegi horretara mugatzea Euskararen aldeko jarduera. Garrantzi betekoak izaten jarraitzen dute ezinbestekoak Euskararen erabileraren aldeko ekimen kolektibo presentzialek, jendetzuek, kale girokoek. Ezinbestekoak diren bezala, Euskara ardatz duten elebitasun orekatua gauzatzen jarraitzeko lankidetza pribatu publiko harmonikotik datozen ekimen eraginkorrak oro. Baina digitalizazio aurreratuaren garai honetan adimen artifiziala makulu ezezik kultur, komunikazio eta gizarte garapenaren bektore nagusi bilakatzen ari zaigunean erronka berri bat iritsi da gure komunitatera. Algoritmoak ausazkotasunarekin lotzen ditugun sarritan eta adimen artifiziala gure kontrol eremutik aktagoen esparru batekin. Baina teknologia aurreteratu guzti honen muinean gizakiak etengabe elikatutako tripak daude. Makinen autonomia gero eta handiagoa izanik ere, autonomia hori era batera edo bestera elikatu eta bideratu daiteke. Bada, elikatze horretan dugu Euskaldunok etorkizun hurbilerako erronka, bai erakunden aldetik, bai norbanakoen aldetik ere. Sortuko diren tresna, aplikazio, gailu berriek gure hiztun komunitatearen eta gure euskararen muina behar dute erraietan. Horretarako, ahotsa, hizkera, hizkuntza ezagutza, aldaera, estiloa, berezitasuna, esakera edo idazkera etorkizuneko tresnen elikagai bilakatu behar ditugu. Euskararen zabalkunderako aro digital berria hasi da, inplikazio personalaren bidez eta komunitate gisa jarduteko unea iritsi da. Har dezagun geure esku bereziki adimen artifizialaren bidetik datozkigun lanabesak euskaraz funtzionatzeko bidean tinko jartzeko ardura, erakutsi diezaiogun euskaraz lan egiten geure eguneroko jardueran ezinbesteko lankide dugun tresneria digitalari. Oparo, bueltatuko digu eta gure oraingo aleginaren mozkina, modu ezin praktikoagoan bueltatu ere. Euskarazko datu base sendo bat sortuta, euskarak zuzeneko sarbide izango du sare teknologiko nagusien zirkuituetan, eta horren eskutik eguneroko eta helburu ugaritutako aplikazioetan. Ez da amets bat, hil edo biziko eginkizuna baizik euskararen garabideari begira eta batez ere digitalizazioaren unibertso ekidinezinean gure hizkuntzak atzera pausorik gabe aurrera egin ahal izan dezan. Beste hainbat urrats egin ditu euskarak digitalizazioaren eremuan oraingo honen aurretik ere. Esate baterako, itzultzaile neuronalaren itzulpen automatikoaren, ahots sintesiaren eta transkripzioen alorrean eman diren urratsak. Hortxe beraz bidea, erabil ditzagun gure alde, euskararen zabalkundearen alde, teknologia kolaboratiboak izugarria izango dugu aleginaren ordaina,
guztiz aldekoa eta batez ere atzera ezina. Euskal Hiztunon komunitateak zor dio bere buruari alduntzerako bide honetan urrats erabakigarriak egitea, digitalizazioak sortutako beharrak asetzea kasu. Eta iriki diezaiogun ahalegin honen atea baita ere euskara hurbiltzen ari diren herritar guztiei. Euskal herritarron komunitate eleaniztasunak elkartasunez, arrautasunez eta kontzientzia betean bizi dezan euskararen aurrera bide digitala. Eman diezaiogun ahotsa euskarari, mundua euskaraz izendatzen jarraitu ahal izan dezagun. Euskarari zor diogu, geure buruari zor diogu. Onartzaren adierazpen hori onartzaren aldeko botoak, baho batez, onartuta geratzen da. Boto azalpenik edo? Hora maite. Eskerrik asko. Bai, nik gaur euskararen gaiarekin lotuta bi mozio azaldu dira eta gure aldeko botoa bixei, baina UEMako mozioa azpimarratzean eko ginuan. Beste alderdiek aurkeztu dozuen mozioarekin hala ere eta diskurso horrekin ados. Euskara hizkuntza moderno bat izan behar da, eguneratua eta kompetentea. Eta horretarako uste dugu eremu digitalean egotearen garrantzia hori. Honekin gogoratzea nahi dotzue eta abenduak 3, Euskararen nazioarteko egunaren bueltan, euskara zerbitzuak antolatu daben ekimena seminarixuan, dela gaitu ekimena. Eta gaituren helburua da adimen artifiziala euskeratzea. Ordan horretan gonbidatzen zaituztet danoi, egunaretan aldozen horrean pasatzia handik, esaldiak grabatzera, gure adimen artifizial horrek euskeraz jakinteixan bebai, eta hemen erakutsi dugun konpromiso honek jarraipen eukitzia ekimen horren bitxartez. Baina esaten eban bezala, azpimarratzen dugu UEMak eskaintzen dozkun ikuspegi hori. Pentsate jaulako azken aldian euskararen bueltan eta epaitegietatik hartzen ari dian neurriak, atzera pausa handi badiela legeari begira. Eta guk hizkuntzarekiko eraso bat bezala bizitzen dugu. Pentsatzen dugu euskararen inguruko araudia sendotzen jarraitu behar dugula, eta ez indarrean daren neurriak eta arauak zalantzan ipintzen. Azkeneko puntue, eskara eta galderak. Honekin bukatuzat emongo ginuke azarokoiko plenua. Gogoratu bakarrik batetik abenduko plenua gabonak tarteko ezoiko fetxetan izan dela, aurretik izan dela, eta bestetik, eta gaur egonda mozio eta adierazpen sorta sendua ikusitza, bozera maien batzordean jain bat denbora doiagu proposamen balantzen honen lanketara begira, plenora begira, beste modu bat plantatzekotan, ia datorren hilerako proposamena zehaztu eta dinamika aldatzeko gaiegan. Mila esker.